krisi arretan dauden familiak aztertzen ditugu eta arreta ematen dugu. Daudena ezkonduta, baina arazoa daukate behaien artean, bere semea alabaekin, banandua prozesuan daudenak, edo familia ja banandu dira eta beste bikotekidekin daude, aitona eta amonak adibidez, arazoa dituztenak bere seme alabaekin eta bere bilobak ikusteko, orduan ja elkartea handitu da eta esparru guztietan zabalduta dago, eta modelo desberdin guztietan. Nila bananduta nengoen. Alaba txiki bat nuen eta bikote berri bat. Zailena izan zen lehenengo pausoa egitea. Zuk momentu horretan galduta zaude eta ez dakizu nora jun. Ezagutu nuen jipase interneten bidez. Eta informazioa jasotzera jun nintzen, baina esperantzan diri gabe. Hasieran egoten dira gure gizarte laguntzaileekin. Beti bideratua umeak nola zaindu, nola ondo egon berden egoera horretan eta nola tratatu umeak prozesu guztian, krisis dauden familietan. Baita da bitartekaritza. Egoten dira psikologa bat eta abogatu batekin eta behaiekin bikoteekin, normalean arazoak sortzen dira bikoteekin, eta nola tratatu eta nola egin gauzak ondo beti babestuta umeak. Elkartean izan duen lehenengo hitzorduan entzun zuten gure kasua eta hor ulertu zituzten gure beharrak. Eta hilabetero datakate 2 edo 3 irtera mendira. Eta hori gurentzako ere oso garrantzitsua da, zen jendea prozesu horretan daudenean eskaintzen diogu bi gauza, profesionalki, abogatua, psikologoak, pixkat laguntza hori, baina beste haiekatik baitaren babestuta daude pixkat elkarteko pertsonekin eta bazkidiekin. Arazo hori sortzen denean laguntza hori eman eta jendea ulertzea familian beste modulo batean sartuko diela, baina gurasok izango dela, eta hori da gure helburua garrantzitsuena eta umea babestu prozesu guzti horretan. Gu lan egiten dugu gurasoekin. Gurasoak ondo egiten batute gauzak, umeak ondo egongo dira. Ikuste umeak ondo daudela, ondo bizitzen direla, eta azkenean hori da gure helburu nagusiena.